Azteko eta behin, idazleak ikastetxetan. Gainean, bukatuko da ikasturtea hau, eta urte bezala aurten ere oso guztio izan da ikasmonen valorazioa. 357 saio egingo dira ikasturteetan, aurrekoan baino 153 gehiago. Aizter erran bezala, datorren ikasturtera begira bertzalde Urruzulu saria berreskuratu nahi du hezkuntza sailak, eta dagoeneko saria gurekin harmonetan. Literatura jarduerak aurrekoarekin batera arrakasta handien duen egitasmoa da. Oain, martxoan bukatu gabe egonik ere 200 saio baino gehiago egiteko eskaria dugu dagoeneko. Poesia orduak oso gustuko du Donostiako udalak egitasmo hau, eta oniritzia eman digu, hurrengo urtean ere bertzebile emanaldia antolatzeko Bektore Lanean, beti bezala, eta Donostiako Euskal Jaien Egitaroaren parte izango da poesia orduak jarduera. Stibok, Okzitanian egiten dena, jaialdi hori 2012an udaran izan beharrean urria edo azaroan izango da jaialdia, atzeratu eta pixka bat, horreraz, baina edan joango gara. Irakurrieran, irratsaio egunak eta esatariak iazko berak izango dira, alegia Gotzon Goranderan eta Edauta Jimenez. Egatz, gure aldezkarian zebi zenbaki tera nahi ditugu, bata maiatzean eta bertzea abenduan. Maiatzekoan Txillardegi izango da ardatza. Galeuska, aurten guri dago dugu